Kaixo, bideo honetan esplikatuko dut nola marrazten dien zuzen perpendikularrak eta zuzen paraleloak eskuaira eta kartaboia erabiliz. Horretarako hartuko dut kartaboia, bai? Eta erabiliko dut gida bezala, bale? Hau da, eskuaira arpoiatuko dut bere gainean, bai? Eta eskuaira jarriko dut, bale, postura honetan. Hau da, eskuaira jarriko dut horizontalean eta apoiatuta egongo da kartaboiaren aldearen luzean. Beraz, hasiko naiz egiten zuzen paraleloak. Ikusten denez, momentu oro zuzen paraleloak marrazten aritu naizenean, kartaboia mantendu dut eskuairaren ondoan. Bale? Horrela, ziurtatzen dut zuzenak ondo marraztuta ateratzen diela. Orain perpendikularrak egiteko buelta emango dut, bai? Hau da, apoiatuko dut eskuaira, bale, kartaboiaren alde luzean, bai, eta hasiko naiz lehen bezala marrazten. Kasu honetan ere, saiatu naiz biak elkartuta egoten, bai? Eta moitu dut, bai, eskuaira, bai, irristatzen egongo balitz bezala kartaboiaren alde luzenetatikan. Eta tira, eta hauxe izan da nire azalpena, nola egiten dien zuzen paraleloak eta perpendikularrak eskuaira eta kartaboia erabiliz.